Saio hau publikoa da, hemen jorratzen gaiak herritarrei ezagutarazteko asmoz grabatu da zabaldu egingo da, eta hona bertaratutako pertsonak era libre batean etorri direz, eta kontrakoa esan ezean, azaldutako hitzak eta irudiak grabatzeko eta datzeko baimena ematen dute. La sesión tiene carácter público y se va a proceder a su grabación y publicación para generar el conocimiento de la ciudadanía de los asuntos tratados en la misma. Las personas asistentes como público lo hacen libremente y se entiende que dan su consentimiento a la grabación y difusión de las opiniones e imágenes que de las mismas se obtengan. Lehenengo puntua, expediente 3.571/2021, azaroaren 25-ko adierazpen instituzionalaren onespena. Pasetan naz irakurtzera. Zaiako udaleko azaroaren 25-erako adierazpena. 2021ko emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako eguna dela eta. Emakumeen aurkako indarkeria larderiarako tresna indartsua da. Emakumeei zuzendua, indarrean dauden genero arauak desafiatu eta eralda ez ditzaten. Mehatxurako tresna hori zuzenean emakumeengan erabiltzen da, baina baita haien gertuko pertsona maitetuengan ere. Min handiagoa sortzeko modu gisa. Kalkuluen arabera, bikotekideen edo bikotekide hoien eskutik indarkeria jasaten duten EAEko 10 emakumetik 6 10 adingabeak dituzte, eta horiek ere biktima bihurtzen dira. Indarkeria bikarioa esaten zaio emakumeari, hirugarren pertsonak baliatuz, kalte psikologiko handiena eta larriena eragiteko egiten zaion biolentzia motarik, zeinak ankerkeria maila gorena lortzen duen haien erailketarekin, seme-alabak, ama, aita, egungo bikotekidea eta bar, Istanbulgo hitzarmenean ezarritako aplikatuz. Kasu horiek ere, genero indarkeriaren parte gisa ulertzen dira. Seme-alabei egindako kalteak erasotzaileek emakumei tratu txarra transmititzeko tresna bihurtzen diren heinean. Azken lege aldaketek dagoeneko jasotzen dute figura hori. Biktima adingabeak babesteko neurriak sortzeari eta hedatzeari dagokionez. Hala ere, oraindik ere beharrezkoa da genero indarkeria ukatzen duten, kasu horietan seme-alaben arriskua gutxisten duten eta indarkeria horri aurre egiteko tresna juridikoak zalantzan jartzen dituzten diskurtsoen eta jarreren aurka uhartaraztea. Jarrera horiek adingabeen eta emakumeen biktimizazioan eragiten dute. Haien salaketak susmopean jartzen dituzte, amak zigortzen dituzte. Haien testigantza gutxiesten dute eta aitaren guraso alaren eskubidea babesten dute, emakumeen eta adingabeen segurtasunaren eta indarberritzearen gainetik. Emakumeen aurkako indarkeria beren seme-alaben bidez sistematikoki egikaritzeko modu horren aurrean, bai eta emakumeak kontrolatzeko, ertzatzeko eta kaltetzeko modu guztien aurrean ere, euskal erakundeok indarkeria horri aurre egiteko erantzunkizuna dugu. Kontuan hartuta, ez direla gertakari isolatuak. Egiturazko ezberdintasun egoera bati erantzuten diotela, eta egoera horri ikuspegi feministatik heldu behar zaiola. Horregatik, Zaiako udalak honako konpromiso hauek hartu nahi dute. Indarkeria bikarioaren errealitate hori agerian jartzen eta behar bezala hartatzen laguntzea. Besteak beste, Istanbulgo hitzarmenak jasotzen dituen indarkeria bideen biktima adingabeak koordinazio protokoloetan eta indarkeria matxistaren biktimak hartatzeko protokoloetan txertatzea eta protokoloak eguneratzea. Horretako, Zaiako udalaren eta Enkarterriko mankomunitatearen arteko koordinazio instituzionala bultzatuko da eta indarkeria matxistaren biktimei laguntzeko zutitu zerbitzuaren arteko koordinazio instituzionala ere. Era berean, indarkeria matxistaren biktima diren emakumeei arreta juridikoa emateko Zaiako udalaren zerbitzua bultzatuko da. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak hautematen eta eskuhartze goiztiarra egiten laguntzea. Udal zerbitzuen bidez, beste eragile batzuekin lankidetzan, hezkuntza, osasun eta polizia agenteak eta barrekoak. Eta emakumeek beren ardurapen dituzten adingabeekin eta kaltetutako beste pertsona batzuekin behar dituzten beharrei eta baldintzei erantzutea. Hori dela eta, Zaiako udalak konpromisua hartu du arlo horretako prebentzio prozesuei eusteko. Osasungela, zaintza psikologikoak programaren bidez, bai eta berdintasun kontseiluak eta tokiko osasun sareak garatzen dituzten jardueretan ere. Indarkeria matxistaren biktima diren adingabeak babesteko eta eskuhartzeko prozesuak hobetzea. Beren eskumenen esparruan ikuspegi feminista duen sektore arteko abordatze integral eta holistikotik.
Neurri guztien erdigunean jartzea biktimen eskubideak eta haien ahalduntzea, eta laguntza integrala emoten laguntzea, prozedura judizialarekin duten implikazio edo lankidetza maila edozein dela ere. Horretako, baterako ekintzak egingo dira gure udalerrian, deribazio judizialaren bidezko familia elkargunea mantentzeko. Toki administrazioko langilei berdintasunari buruzko prestakuntza ematea bultzatzea. Bereziki, emakumeen aurkako indarkeria matxistari aurre egiten inplikatutako langilei genero eta giza eskubidean ikuspegitik. Zaiako 5. berdintasun planean aipatzen den bezala. Lanean, jarraitzea berdintasunaren aldeko eta emakumeenganako indarkeriaren aurkako eta ondorioz, haien seme-alaben aurkako herri itun bat lortzeko. Herritar guztien jarrera aktiboa behar dugulako indarkeria matxistarik gabeko gizarte bat lortzeko. Herritarrei gogorarazi nahi diegu indarkeriaren biktimei laguntzeko baliabideen sarea eskuragarri dagoela. Besteak beste, Satebi, indarkeriaren biktima diren emakumeentzako telefono bidezko arreta zerbitzua, eta zeuk esan, haurretan erabentzako telefono eta online orientazio, aholkularitza eta informazio zerbitzuaren bidez. Era berean, herritarrei dei egiten diegu azaroaren 25ean bat egin dezaten emakumeenganako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta deitutako mobilizazioekin. Da hemendik, gonbidatutak hemen udalean bertan egingo duguna goizeko 12etan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Rosana. Bueno, el manifiesto que se trae es la declaración que se trae es la declaración que plantea Eudel, pero sí que la traemos a Zalla y asumiendo el propio ayuntamiento una serie de compromisos en diferentes áreas, en diferentes formas de actuar y bueno, vamos a votar a favor. Mónica. Bai, egunon, eskerrik asko. Bien, muy bien, eso que siempre solemos decir, ¿no? Que las declaraciones que hay que bajarlas a tierra un poco y al final que se mencione los temas locales, pues bueno, siempre, y que se concrete, siempre es positivo. Bueno, hablamos aquí de la coordinación entre el ayuntamiento y la mancomunidad. Eso es lo que creemos que hace mucha falta, ¿no? El tema de la coordinación, no solo entre ayuntamiento y mancomunidad, sino bueno, pues esa técnico de igualdad que tendrá la mancomunidad, pues bueno, creemos que puede ser un buen punto de apoyo para que sea la persona encargada de coordinar, ¿no? Pues las actuaciones entre centros escolares, asociaciones, policías, centro de salud, instituciones y demás, para que los programas de violencia cero que se trabajan en los centros, que al final es posiblemente uno de los puntos más importantes donde hay que incidir, ¿no? En este tema, en la educación, pues bueno, formen una red que abarque a todos los agentes y que las acciones no se queden aisladas, sino que al final esto sea una red, como digo, entre todos esos agentes. Y bueno, claro, también en Zalla tenemos la suerte de tener técnica de igualdad, pero no en todos los municipios de la comarca lo tenemos y bueno, pues creemos que puede ser un buen punto en el que apoyarse para que todo esto realmente salga adelante y aprovechar al máximo todos los recursos que se empleen para frenar la violencia machista. Nosotros también vamos a votar a favor. Bueno, el voto va a ser favorable porque además es que es imposible que este voto no sea favorable. A ver quién se atreve a hacer un voto contrario a una propuesta de este tipo, ¿no? Y yo creo que no hace falta más que eso, sencillamente votar a favor. Bigarren puntuan, zein? Bueno, bai, osta bere, gobidatzen zaituztegu
Urrengo ostegunean 25 goizeko 12etan udalaren sarreran egingo dugun movilizaziora. Invitamos a toda la ciudadanía, a vosotros y a toda la ciudadanía, a la concentración que vamos a realizar el día 25, el jueves, a las 12 de la mañana, en la entrada del ayuntamiento. Bigarren puntue, expediente 3504/2021 azaroaren 20ko adierazpen instituzionalaren onespena. Haurren eskubideen aldeko manifestua. Azaroaren 20an, haurren eskubideen nazioarteko eguna ospatzen dugu. Egun horretan, 1989an, haurren eskubideei buruzko konbentzioaren azken testua adostu zen. Hori dela eta manifestu hau argitaratzen dugu. Haur eta nerabeok, Zallako haur eta nerabeen partaidetzarako organoan ditugun ordezkarien bitartez, haurren eta nerabeen eskubidei buruz lan egin dugu, eta honako hau helarazi nahi diegu herritarrei. Konbentzioan jasotako haurren eskubide guztiak bermatu behar dira mundu osoan. Zallan, eskubide eta betebeharrak ditugu, baina honako hauek egiaztatzen ditugu. Hezkuntzari, nesken eta mutilen arteko berdintasunari munduko beste leku batzuetatik datozen, haurren harrerari, ingurumenari eta gure ongizate eta osasunari dagokionez, oraindik ere eragiten diguten eta kezkatzen gaituzten arazoak daudela. Horregatik, honako eskubide hauei ematen diegu garrantzia eta honako hau adierazten dugu. Bakean bizitzeko eskubidea. Kalean, pertsonekiko eta hiri ekipenmenduekiko errespetua egotea, seguru eta bakean bizi ahal izateko. Hezkuntzarako eskubidea. Ikasgelatik kanpo errefortzuko hezkuntza egotea, doakoa. Behar duten haur guztiek izan dezaten. Berdintasunerako eskubidea. Futbolean eta eskualoian taldeak mistoak izatea eta adin guztietako neske jolasteko aukera ematea. Elkartasuna. Denok laguntzea gure hizkuntza ez dakiten edo beste kultura bat duten aurrei parkeetan gurekin jolas dezaten eta ondorioz ez daitezela bakarrik geratu. Ingurumen osasungarria izateko eskubidea. Zallako pertsonek zaborra kalean ez botatzea eta birziklatzea. Mugikortasun bide gaurkotuagoak eta iraunkorragoak egotea. Hala nola, bizikletak eta patinete elektrikoak. Ongizatea eta osasuna. Pandemiaren ondoren guztiontzako arreta psikologikoa eta eskuragarria egotea. Zallako haur eta nerabeen partaidetzarako organoa, azaroaren 21koa eginda. Juanra. Bueno, este manifiesto está hecho por los propios niños que componen el OPLIA y ellos reconocen que disfrutan tanto de derechos y también tienen obligaciones, tienen deberes, pero sí que constan que, bueno, que hay algunos problemas que les afectan y que les preocupan, ¿no? Entonces, ellos dan importancia pues, al derecho a vivir en paz, derecho a la educación, a la igualdad, la solidaridad, derecho a un medio ambiente saludable y a un bienestar y una salud, ¿no? Entonces, pues bueno, no podemos menos que estar con ellos y apoyar cuáles son sus preocupaciones y sus anhelos. Vamos a votar a favor. Eskerrik asko. Mónica. Bai, bueno, pues lo mismo, muy bien también que sean los propios niños y niñas quienes hablen de lo que les preocupa de lo que ven a su alrededor. Sí que queríamos hacer alguna pregunta, no directamente relacionada con el manifiesto, sino bueno, sobre estos temas, que era el tema de la igualdad en fútbol, balonmano y demás, a ver si había alguna iniciativa o algo previsto de hablar con los clubes del pueblo o si hay algo ya hablado o es simplemente una idea que lanzan ahora y que se va a trabajar en el futuro. También sobre el derecho de educación y refuerzo gratuito, a ver si en 2022 estaba previsto que esté limitado a un número de alumnos o que, como dice el manifiesto, que se amplíe para que todos puedan tener acceso gratuito a ese refuerzo. Sí, a lo que sí, lo habla el manifiesto, vaya. Y
Y bueno, sobre el tema de la movilidad en bici y patinetes, también pues creemos que es algo súper importante. Y saber si también estaba contemplado fuera de la partida que tiene el Consejo de la Infancia para tema de participación, porque bueno, pues suponemos que es algo más ambicioso, que se pueda escapar un poco de esa cantidad. Y bueno, para esto pues seguir trabajando. Creemos que es importante continuar con el proyecto de caminos escolares para que bueno, esto sea accesible a todos los niños, pues que nos quitemos un poco de coches y bueno, pues también muy importante unir todos los barrios y el centro a través de la red de Bidegorris para fomentar el uso de bici, patinetes y demás, pues bueno, lo mismo, para quitarnos un poco de otro tipo de transportes y fomentarlo, pues si vemos que nos podemos mover con seguridad, evidentemente eso va a ser un empuje para que lo utilicemos mucho más. Y bueno, respecto a la declaración, pues también vamos a votar a favor. Bueno, yo creo que bueno, que la declaración hay que votarla a favor, aunque lógicamente para las obligaciones que debe tener un ayuntamiento en la política de niños, o lo relacionado con los niños, pues bien, me parece muy bien que lo digan los niños, pero la política es otra cosa. Y decirles y me parece muy bien el entusiasmo que puedan poner los niños en hacer esto, pero aquí hay muchísimas más cosas, y esto que sea una cosa puramente testimonial. Y digo testimonial porque es evidente que no hay ningún padre al que le baste exclusivamente lo que contiene esta declaración para considerar que está educando bien a los niños. Creo que hace falta mucho más que hacer caminos para patinetes. Pero bueno, me parece muy bien que los niños tengan este tipo de inquietudes. Pero claro, hay que dejar, yo por lo menos quiero dejar bien claro que esto está muy bien como un impulso de los menores, pero que para los padres pues esto sirve poco. Pero bueno, me parece bien y voy a votar a favor. Bozkatzea pasatzen dugu, baiezko botoak, baiezkoak. Hirugarren puntua, expediente 3549/2019, Euskararen Egunaren adierazpen instituzionala onespena. Euskara lanabez aro berrirantz. Erabilera eremu berri eta esformaletan ere euskara karnaz berri. Tentuz, baina ateratzen ari gara, azkenien, beltzenetik argira. Berreskuratzen hasi gara gutariko bakoitzaren eta elkarrekin osatzen dugun herriaren eta gizartearen bizitza erakargarri ezezik jasangarri ere egiten duena. Zuzeneko harremanak, elkartzeko ohiturak, aukerak eta guneak, osatzen gaituzten besteengana biltzeko joera. Eta horrekin batera, ezinbestekoa dugun jarduera ekonomikoarenari eta sareak berriz ere indartzen ari gara. Pandemiaren aurretiko tokira eta inola ere ahal balitz, hobera iristeko itxaropenez. Eta erabaki sendo bat dugu gidari. Ez dadila funtseskorik ez ere atzean geratu. Ez da euskara ere, inola ere ez. Gurekin batera egin dio euskarak pandemiari aurre, eta gurekin irten behar du garaie. Izan ere, aro berrian, gure eta geure gizartearen zaurgarritasunaren jakitun egin gaituen egoera larriaren ondoren, harreman eta komunikazio molde, ohitura eta bide berriak sortzen ari dira, eta are berriagoak eta harrigarriagoak sortuko dira aurrerantzean. Pandemiak agerian utzi du jakin bagenekiena. Zenbateraino diren ezinbestekoak komunikazio hildo eta sareak,
zenbaterainoko balioa eranzten dion komunikazioak gure zein jarduerari. Orain, jakiteaz gain, sentitu ere egiten dugu errealitate hori. Sakoneraino barneratu dugu komunikazioaren harremanaren funtsezkotasuna. Hori da, aro berriaren ezaugarri nagusietariko bat. Eta hori bera du euskarak erronka. Komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere, naturaltasun osoz dagokion tokia hartzea, eraginkorki, tinko. Euskara, euskal hiztunon komunitatearen jarrera proaktiboari esker, IKTek hizkuntza gutxituen edapena eta indartzerako ekarri duten erronka handiari aurre egiten ari zaio. Komunikazio eta informazioaren teknologien sareetan. Badu tokirik, baliagarria da, eta zinez zaila du hizkuntza ozeano erraldoian horrelakorik lortzea. Eredugarria da, alor horretan ere, euskal hiztun komunitateak egin duen eta egiten ari den lana. Besteak beste, erabilerarekin zuzenean, loturiko presentzia dalako euskarari benetako balio erantzia dakarkiona. Eta argi geratzen da, erakunde publikook eskaini behar dugun ezinbesteko babes eta lidergotik. Ekimen eta lankidetza publiko-pribatuaren eskutik lan egiten badugu, erronkaren neurriak ez gaituela beldurtu behar. Gai garela argiro erakusten ari garelako, adibidez hezkuntzaren munduan, hedabideenean, osasungintzarenean, eremu sozioekonomikoan, administrazioarenean eta beste hainbat eta hainbatetan urratsa ausartak eman behar direla eta ematen ari garela euskal hiztunen eskubideen gauzapen errealean. Eta hoietan guztietan aurrera egin beharra dago jakina, aurrera pausu sendoagoak emonez, jarraikortasunaz, etengabeko berrikuntzaren bidetik eta guztion konpromisotik. Baina pandemiaren osteko aro berriaren hasiera honek beste ikuspegi bat eranztea eskatzen digu. Hizkuntzaren erabilera formalarekin batera, eremu ez formalekoa landu beharra dago, behar besteko lehentasunez. Euskal hiztunek naturaltasun osoz gauzatu behar du euskaraz bizitzeko aukera. Eguneroko harremanetan eremu formaletik lan mundu, aisialdi, kultur edo kirol eremuetara igarotzean. Hori bera baita, hain zuzen ere, euskaraz bizitzaren esanahietako bat. Ezin dizkiogulako euskarari ukatu gorputz eta espirituaren atzeden eta gozamenari lotzen zaizkion eremu horiek. Eta hor, aurrera egiteko, hiztun konpromisua ezezik ezinbestekoa izango da instituziook egin behar dugun alegina, bitartekoa jarriz eta eredugarritasuna erakutsiz. Euskararen bizi indarra dugu jokoan. Eremu formalaz gainera, eremu ez formal horiek euskararentzat irabaztearen erronkan. Izan ere, alor horretan euskararen erabilerak jauzi bat egiteak errotik eta norabide zeharo positiboan aldatuko luke hiztun asko eta askorengan, oso bereziki gazteengan, euskararekiko bizipena. Aisialdi eta kirolaren eremuek badituzte, bestalde, berezko ezaugarri baliotsuak hizkuntza erabiltzeko ohituren aldaketari dagokionez, eta askotariko antolakuntzarako joera dute, kluba, federazioak, elkarteak, taldeak eta bar. Nekez bilatuko genuke esparru egokiagorik gazteengana iristeko. Euskararen erabilera esformalari bere biziko bultzada emoteko. Partaide, gazte, zein ezain gazteengan euskarantz urrats eraginkorra egiteko gogoa aktibatuz. Horra beraz eginkizuna. Aukera paregabea dugu normaltasun berri baterako bidearen hastapen honetan berreskuratzen ari garen eta asmatuko ditugun harreman eta erabilera eremu berrietarako euskara. Bidelagun ez ezik, lanabez eraginkor bilakatzeko. Guztion esku dago. Euskara prest dugu, gure gizartea gogotsu, gure herria erabakia hartuta. Abia gaitezen. Juanra? Mira, es que bueno, este año la declaración nos pone el acento en los ámbitos de ocio y el deporte y sí que creemos que igual es momento de también hacer una reflexión de cuáles son todas las actividades y cuáles son las acciones que estamos haciendo en materia de euskera y ver cómo sacarle un mayor partido a todo ello. Realmente vamos a votar a favor de la declaración y nos vamos a poner como objetivo pues ver en qué podemos mejorar todo aquello que estamos haciendo, tanto en ocio como en el deporte. Eskerrik asko. Bai, bueno,
Baietz bozkatuko dugu, eta bueno, garrantzitsuena uste dut Juanrak esan duena dela hori nola egingo dugun herrian eta ez adierazpena esaten duena adierazpena oso orokorra da eta bueno, beti esaten duguna ez, baina baietz bozkatuko dugu eta adierazpenarekin ados. De acuerdo. Bozkatzea pasatzen hau, aldeko botoak. Hori, gai zerrendan ez dauen SBS gehiago, bukatutzaten ematen dugu. Eskerrik asko.